Jesusek bere dizipuluei denetarik erakutsi zien. Arazoak konpontzeko modu egokia, bakea lortzeko pausoak, behar bezalako otoitzak egiteko jarrera, baina oraingoan erakutsi behar zien lezioa praktikan jartzeko bereziki zaila zen. Barkatzen jakitea. Beti barkatu behar aldut, zergatik barkatu behar dut? Parabola honek galdera hauen erantzunak emango dizkigu. Protagonista Pedro da, dizipuluetako arrantzale trebetako bat. Zera esan zion Jesusi. Orduan hurbildu zitzaion Pedro Jesusi eta galdetu zion: Jauna, senide batek bidegabekeriaren bat egiten badit, zenbat aldiz barkatu behar diot? 7 aldiz? Pedrok Jesusi galdetu zion ea 7 aldiz barkatzearekin nahikoa zen. Galdera honekin adierazten zuen posible zela momenturen batean ez barkatzeko eskubidea izatea. Garai hartan erakusten zen 3 aldiz barkatzearekin nahikoa zela. 4. aldiz mindu egin badizute, lasai, ez duzu barkatu beharrik, ez da beharrezkoa. Pedrok galdera honekin Jesusen zorionak espero zituen. Pedro, oso ondo! 3 aldiz barkatzearekin nahikoa da, baina zu 7 aldiz barkatzeko prest zaude. Oso ondo! Zu bai zarela dizipulu ona, eta ez gainontzeko dizipuluak bezala. Hori zen Pedrok espero zuen erantzuna, baina Pedrori gaizki atera zitzaion bere plana. Jesusek bat ere espero ez zuen erantzuna bota zion. Jesusek erantzun zion, 7 aldiz ez, 7.000 7 aldiz. Imaginatu Pedrori geratu zitzaion tonto aurpegia. Zorionak espero zituen eta Jesusek esaldi batean oraindik ikasteko asko geratzen zitzaiola erakutsi zion. Zer esan nahi zuen Jesusek honekin? 7.000 7 aldiz barkatu? Ez zuen esan nahi barkatzen dugun bakoitzean kontatzen egon behar garela. 1, 2, 3 eta barkamen mugara iristean, listo. Ez zaitut inoiz gehiago barkatuko eta beti gorrotatuko zaitut. Ez, hori ez da Jesusek esan nahi zuena. Horren zenbaki altua jarrita, beti barkatu behar dugula esan nahi zuen. Jaunak guri beti barkatzen digun bezala, guk ere beti barkatu behar dugu. Gizakioi barkamena baino mendekua gehiago gustatzen zaigu, ezta? Gezur bat esan didazu, orain nik 5 esango dizkizut. 5 euro laportu dizkiazu, orain nik 50. Sufriarazi egin didazu, orain nik 2 edo 3 sufriaraziko dizut. Mendeku mugagabea da gure leloa. Baina Jesusek alternatiba bat aurkezten digu. Barkamen mugagabea. Argi eduki behar dugu Jesusek agintzen digun guztia gure onerako dela. Eta egia da, ez dakit noizbait pasa zaizun, norbaitek zerbait egiten dizu, berarekin haserretzen zara eta ez diozu barkatzen. Beste pertsona lasai bere ohean lo dagoen bitartean, zuri gorrotoak ez dizu bakean uzten. Azkenean ez badugu barkatzen, gu gara sufrituko dugunak. Beraz, beti barkatu behar dugula hobeto azaltzeko, Jesusek barkatu ez zuen zerbitzariaren parabola kontatu zuen. Hain zuzen, zerbitzariekin kontua garbitu nahi izan zituen erregearekin bezala gertatzen da jainkoaren erregetzarekin. Kontua garbitzen hasi orduko, milioi asko zor zizkion zerbitzari bat eraman zioten. Honek ez zuen zer ez ordaindu, eta nagusiak berak emaztea, seme-alabak eta ondasun guztiak saltzeko agindu zuen, zorra ordainarazteko. Zerbitzariak orduan, nagusiaren oinetan auspezturik eskatu zion. Emadazu astia eta dena ordainduko dizut. Nagusiak, errukiturik, dena barkatu eta libre utzi zuen zerbitzaria. Parabola hontako protagonista, ordainezina den zor bat duen zerbitzari bat da. Irtenbiderik gabe dago, ordaindu edo bere familia guztiarekin batera esklabu izan. Berak ordaindu egingo duela esaten du, baina gezurra da.
ez du inoiz zor haundi hori ordaintzeko beharraina diru izango. Erregeari gizon honek pena eman eta zor guztia barkatu egiten dio. Imaginatu gizon honen poza. Etzen esklabu bezala saldu behar, bere ondasunak berekin jarraituko zuten. Bere familia libre jarraituko zuen. Izugarrizko poza sentituko zuen zerbitzari honek. Baina parabola ez da hor geratzen. Baina zerbitzari hark irten orduko diru pixka bat zor zion zerbitzu lagun batekin egin zuen topo. Eta lepotik heldurik eta ito beharrean esan zion. Emadak zor duana. Laguna oinetara erori zitzaion erreguka. Emadak astia eta dena ordainduko diat. Baina hark ezetz. Eta joan eta kartzelan sartu zuen. Zorra ordaindu arte. Bere izugarrizko zorraz barkatua izan ondoren, diru pixka bat zor dion lagun batekin topatzen da, eta ordaintzen ez dionez kartzelara bidaltzen du. Konturatzen zea zerbitzariaren jarrera krudel eta gupidagabeaz? Berari izugarrizko zorra barkatu egiten diote, eta bera ez da gai lagun baten zor txiki bat barkatzeko. Pedrok parabolako zerbitzari krudel honen antzera, uste zuen barkamena merezi zuela, baina besteek ez. Argi, parabola ez delako hemen bukatzen. Gertatua ikusirik beste zerbitzariak biziki nahigabetu ziren, eta guztiaren berri nagusiari ematera joan ziren. Orduan, nagusiak zerbitzariari berriro dei egin eta esan zion, zerbitzari gaiztori, horren besteko zorra barkatu diat nik erregutu diadalako. Ez aluenik ere eure lagunaz errukitu behar ni itaz errukitu nintzen bezala? Eta haserre bizitan zigorpean utzi zuen nagusiak, zor guztia ordaindu arte. Berdin egingo dizue zeruko nire aitak senideok elkarri bihotzez barkatzen ez badiozue. Parabolako nagusia jauna da, eta zerbitzari krudela gutako bakoitza. Jaunak izugarrizko zorra barkatu digu. Zor hori bekatuak dakarren heriotza da. Beraz, Jesusek esan nahi diguna da, guk horren zorra handiaz barkatua izan ondoren, nola da posible gurekin zor txiki bat dutenei ez barkatzea. Esan genuen Jesusek bere irakatsiak bizi egiten zituela, eta gurutzean gurutziltzatua zegoen bitartean jaunari berari min guzti hori eragin ziotenei barkatzeko eskatu zion. Konturatzen zea, soldadu erromatarrek Jesus torturatu, izugarrizko hiltzeak esku eta oinetan sartu, berataz barregin eta hala ere, Jesus bere zeruko aitari mesedez haiek barkatzeko eskatzen du. Beraz, Jesusek parabola honekin erakutsi nahi digu beti barkatu egin behar dugula, eta barkamen hori emateko arrazoia jainkoak guri izugarrizko zigor batetik barkatu gaituela da. Espero dut parabola honen esplikazioa entzun ostean norbaitekin haserre bazaude barkatzeko. Hori baita Jesusek utzi zigun eredua. Jainkoaren barkamena jasotzeko prest baldin bagaude, emateko ere egon behar dugu. Hurrengo bideoan samariar onaren parabolak ezkutatzen dituen irakaspen harrigarriak aztertuko ditugu. Etzazu galdu, jainkoak bedeinka zaitzala lagun.